Jon Olivares, egunon. Egunon. Zu osintxugarra zara izatez? Hori da, bai. Vale. 30 urte dauzkazu, eta ja badaukazu esperientzia luzia aktore moduan, ez da? Bai, antzerkixan bai behintzat. Antzerkixan 10 urte inditzut, Elgoibarren. Bueno, gero gonditzen Donosti, me bai ikasten taen. Baina, bueno, antzerkixan bai esperientzia, baina antzerkitik aratago gutxi. Eta zinemagintza kontuetan? Ba, zinemagintza kontuetan gutxi edo batez, bueno, bai, zerbait bai, ba, hola, zer papel txikitsuak inda, eta, bueno, pelikularen bat grabauta amateur moduan pelikula bera, Gerra Zibilan inguruan eta indian hainbat proiektu, bai, Intxortak intxegana bere garaixan, Bergarakua, bai, Elgoibarren inginuan beste bat, potentia guai, ja, pelikula geixa, bestia dokumentala zen, bai, Gerra Zibilan inguruan, eta holako, ba, hori, zertzela dak, zinema gintza, baina holako proiekturik ez. Hortaz, bueno, patria lagungarri izango dozu, aktore ibilbidean, ze horre, bestelako papel bat interpretatzea tokatze jatzu, ez? Garrantzia puntu bat badauka, zure papela Jose Marirenak. Bai, patria aukera moduan kristona, nik esan da inozuzenan pentsauko olako aukera egiteko nebanik. Ikusitza inguruan zintzu dauzkaten lanian, eta ba, papera bera, ez? Bai tokau jatan antzerkixan, itxia paper oso zaiak eta oso intentsuak eta baina antzerkixan gertatzen dena da olako mediatikoki ez daukara olako oi hartzuna, orduan ba, gelditzen da pixkator, atzian. Eta bai, Jose Mari bauka beria, eta potentia da, pertsonaia, potentia historixia bera, eta erronka handi bat. Bai. Hori, zamen hori zuzuk esan dozu, erronka, potentia da, Jose Mari irudikatuko duzu, eta kidia bera, novelan papel importantia hartzen da, bena, baina saia da pertsonaia. Hola, zela sartzen zarete olako kasuetan, olako pertsonaia baten barruan? Ba, lehenko eta behin ulertu inbia da, ez? Pertsonaia ulertu biozu, nundi datorren, nola doian, ez? Hori zaten da beti bi galdera oso zerak. Eta ulertu biozu bere izakera, bere barruan arakau biozu, eta indako ekintza da natzian hor badago egoten da, arrazoi bat, ez? Zergati bat. Eta hori aztertu, pertsonaia desglosau, eta barruko harima horre danak etarabia dira. Ba, hola, hola, eta zuzendarixekin eta lankidiekin konpartitzen, eta bai, zuzendarixen ideiak, ikuspuntuak, konpartitzen erekin, ere ikuspuntua, eta bueno, eta hola, okuliki hola eraikitzen da. Hor, bestiak beste, egondian kritiken artian, ba, bai, esaten da, ez da alde bakarreko errelatua, gero pertsonaien kasuan, ba, zenbat eta bertzaliago, orduan eta ez jakinago, hori eleberrian behintzat horrela irudikatzen dago Aranburuk. Ez dakite, Gabilondok esan zeban berrian elkarrizketan hori ez dala hola izango, pelikulan, o bueno, telesailean, ez dakiz euben gidoietan zela dagoen jasota, zela ikusten dan kontua. Ba, horre larri ez nahiz guztiko, erkia esartzeko. Baina bai azpimarratu dugu eskue bai hogeitxetan nahi dala, ez dala, ez, txarrak eta honak izlatuko da ben serie bat, telesail bat. Eta nahi dala pertsonai guztien alde humano, ez, alde humano hori erakutsi, eta ez dut uste hortara mugatuko danik. Leberrian aipatzen duzun zera hori, ez dut uste izlatuko danik horren beste behintzat desaia. Bueno, zu gertukua zara, ez dakit esaleken etxekua be apur bat bazaran, ez? Horrek onura batzuk eukiko ditzu zuetako? Bai, onurak eta... Ero ilusinua, bai, ez daginik? Onurak, lehenko onura da, goizian goiz, kao, jornadako soluziak izaten dira, eta lehenko onura da, ba, goiz etxemen bizinez, onduan, eta ba, ez dela madruga behar beste. Hori lehenko onura, batzuk etorri gaiak Donostitik edo eta inkluso urrutixatik, eta ordan hori da lehenko onura handi bat, lo geixa bingotela. Eta gero bai, ba, ilusinua, alde batetik ilusinua da, engertu txian, lan ahi txian, baina lehenko proiektua izan da pixka bihurra demoten dago, ez? Bai, irudikatzen duzu, hasiko zara lanian, zure lehenko aldiz solako proiektu bat, eta inguruan begiratzen, eskutsiatzen egoten dian, euneko portzataia handi bat, ezagunak izatia, ez? Ba horrek be, a ber, nola kudeatzen dugun, hori be kudeatu biako doa. Baina bai, gogotsu eta
Eta suertia da, etxian itxia, bai, bai. Etxia bergara dozu, osintxu dozu, baina ama soa luzen bizi da. Bai, bai, ama soa luzen bizi da, soa luzen bizi da, nena etxia soa luzeko asan, nipe soa luzen egon izan naiz. Orduan, etxian, bai, bai, etxian. Eskerrik asko, Jon. Ba, zu, bai. Sorte ona. Vale, eskerrik asko, aio.